Dana prest daude, boliografoa eta eskuen, ze dieta mira... Ah, bai, jendea prest dago. Prest dago, ba. Bai, dieta miragarria saldu behar romendu gaur txorienen, ba, ni... eta honekin osasuntzu argalduko gara danak, eta hori... Ba, nik uste da... oso propaganda txarra egin dezula, ze gaur ez dago dieta milagroso erik, eta gutxiago boligrafoak inapuntatu, eta... Ez da existitzen olakoi? Ez da existitzen ez. Ze horrek onduak izun bezala, tekleatzen badezu dieta osasungarria, ba... Amar mila. Edo gehiago. Eta bakoitza, eta ondo, hori bai, ondo saltzen dituzte, hori bai, hori bai. Ez dakiz ez zientifiko gain duela eta ez da izan. Edo persona ezagun, zigor iturrietak gomen hori. Aldizkarietan, zu juten zain, ia mostea juten zain, bai, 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 aldizkari horiek egoten dienak hor. Ez dakit, ba, famatuen izenak, hola, normalian emako mostea, ez da izan dieta egiten duela eta ez da izan, eta jendeak Euskal Herrian eskerrak, ba, zein hartuko genduk, ez dakit, badaukagun hola saltzeko, baina beste lekutan, bai, bai, bai. Nahikoa da, edo bat, edo agian borondate honakin batzuk, hori ez dut ukatzen, batzuin mesede egin dieta batek, baina gero horren esagerazioa da kalte egiten duena. Esan dizek elasa, erdia baino gehiago ez dutela ezer egiten, baina okerragoa da kalte egiten dutenak, ze batzuk kalte egiten dute. Batzuk, igual, iru lau kilo galtzen dituzu derrepente oso azkar, baina gero hori usten dezunean, hartzen dituzu gehiago, edo kalte egiten dutenak, ez? Azkenean, dieta oso zaila dira, azkenik irakurritzat, eta oso zaila dira jarraitzeko egun erokatasunean. Eta dieta batek izan behar du, beste gauza batzun artean, erreza egiteko eta atsegina. Dieta egiten ari denak, ez badu gustola eta konbentzituta egiten, azkenean horrek alako frustrazio edo sensazio txar bat sortzen du. Zuk, sukaldean egiten dezuna, ez baldin bada zure gustokoa, ez baldin bada, o hartzen dezuna, ez baldin bada zure gustokoa, eta koste egiten bazizu hartzea, ba, arrazoi, potente bat egon behar du atzetik, zuk dieta hori benetan aurrera egiteko. Eta zer esanik ez, bizitza guztirako. Guk hemen esan dezakeguna da, gutxi gora bera zer egin diteken oroar, eta aholku oso zabal batzuk eman, pista batzuk eman, jendeak lasai albadu, eta gogoa baldin badauka, eta beharra baldin badauka, ze askotan igual ez dago beharrik ere, lasai hartzeko, eta poliki-poliki, ba... Modan jarri diren, eta aipatuko ditugu, batido, irabiatu, integral, berde, vegetaloiek... Nik horrek uste du negozioa da, hola, Javier? Horien funtsa ez da txarra. Horien funtsa horret daukan bakarra da, jendeari ematen dio laukera frutak eta berdurak nahasian, ez da oso arrunta, frutak eta berdurak nahasian, modu errez batean, baina... Horri ere eman behar zaio bere balioa, oza... Baina horrek, zuk egiten baituzu ondo, nik izaten beste hautzek horrek batidoiek hau... Zeman lagun dauzkaren, eta bere da nik etortzen zaizkianean da, bate izatez... Ez, nik dieta hau jarretzen nahi nahiz, batido hauekin, eta argaltzen nahi nahi nahi, eski argalduko, zela, ez da argalduko? Zigor, eta medikuei horrelakoak saldu nahi dizkigute, ni aspalditik ezagutzen ditut, izen propiorik ez eta bango, baina gogoa ematen dit esateko, izen propioiek kriston propaganda egiten dute, sekulako propaganda egiten dute, medikuen artean ere, ia sartzen diran, gero hiek errezetatzen diran. Gomendatzeko eta jendeari da, ez? Bai. Eta okerrena, dieten asunto honetan, okerrena da, atzetik dieta hau ez, dieta baten atzean baldin badago, ez tek, ejemplo txara bat jartzeatik, aktore bat edo, bere kredibilideaz, emango diozu baino, dieta baten atzean dukan bezalako tipu bat baldin badago, medikua eta gainea berak bere burua aditu bezala saltzen duena, nutrizioan aditua bezala, eta astokeriak proposatzen baldin baditu, zein da soluzioa? Soluzioa da, Frantziako medikuen kolegak, bota intzuten. Eta debekatua dauka lanean aritzen. Horain aritzen da, propagandista bezala edo nahi dezun bezala, baina ez mediku bezala eta are gutxiago nutrizioan aditua bezala.